Fiskat, terzioz aldatzeko, esaten dan bezala, oporrak laizte mendia, Jaime. Segulo, merituak egiten nahi ez, Euskal Tzainian sartzeko, terzioz aldatzeko. Terzioz, egunero, bakaizu, perla txiki bat oparintzen dut. Eskarek asko, gire perlagatik. Elurra, elurra iztegi, batzutan igual, hola, esaldi inaketa zaldu, eta fiskat, ba, bueno. Hotelak, laizte oporrak dira, eta hotela eta jotengea batzutan, etxan nahi dut. Nik hotelan aldekoa naiz, ez, lujua hundiko hotelak baizik, eta, bueno, hotel normalak, ez da, arruntak. Zerbertze hota du pagadik arruntitzorri. Hotel arruntak esaten dut. Bueno, egitea esan, ez furgonetak eta ez kanpina ez nahi zozo launan egitea esan, zatek loitzeko nahiko arazo izan den ditut, eta gauetan beru egiten manin mau, ba, adios. Lehenengo kuestillua hotelan aldekua hause da. Komuna, gelan barrun mesedez. Eskatuko nuke komuna beti gelan barrun egotia. Hotel batzutan tokatu izan dua komuna kampua eta komunitarioa izatea. Ze pasatzen da, nahi behin pasai zaidan, boixe, markatu, kanpin batian eola, kanpina ez dakiz ertzan, eta komunea jutekuan, komuna komunitari joa zan, eta barrun, entzuten, okupatu bat zeon, itxuiten egon, eta entzuten hasi nintzen, eta zan unzer doa, txiguaka barrun, eo, ze, Kristo. Ba ez, eta zan, 2 metroko aleman bat, alemaniar bat, eta gero zan unzartu egin, horrea, berriz, zu. Eta zan, ba, bueno, hemeniko horrea, hotela komunarekin hartuko dugu, garantzitsua da. Ara gure senyoritu, eh? Senyoritu, eh? Ostatu hartzen duenean, komuna gelan behar du. Komunan, bai, bai, ni pixkat... Segun eta zemat ordaintzen duan izango du, pagadien. Bai. Egin esan oso bidei zalia ez naiz ni, eh? Opor zalia bai, baina bidei zalia ez. Etxien bezala, ez da, egin duten, esaten da bezala. Pagadien lehen da biziko legea, ostatu hartzen duenean, komuna gela barruan behar du. Oida, beste gauza bat da, bigarren asuntua da, hoteletik oroigarri bat eman. Badirurri, familikoa edo lagunei bidei bat egiten degunean, ekartzen dugu oroigarri edo souvenir bakarra, hoteletik lapurtutako gauzak izaten diela. Eta, bueno, lapurreta hortan permisibidade badao, txampu txiki bat, edo jaboi txiki bat, edo olako gauza txikin bat, edo paperezko zapatila, lurra garritzako balin joguen bakarra joik. Lapurtzen bat entzuzu, etzai gaizkiru itzen. Baina, hoteletan ja, amala utoaila eta bi kojin hartzia eta florero bat, esatezu joe, bale. Hoteletan argi dao, atornilletuta daon eozin, ez daon eozin gauza, lapurtzien badaola, eta hoi ez daola. Eskerra komunikotaza atornilletuta otean, bestela, kuadruak ere atornilletuta otean dira. Bai, jendeak esan bateko. Sekula ez diat begiratu, hotel bateko kuadroa tornilloekin lotuta da guen, ala ez dira. Bai, lehen gurtian behitaz dut, hau, ez dira altxatzen, zio, kaja fortiatzen da, ez atornilletuta zauden. Eta bekuak esan txingun zala, jendiek ez etxea emateko. Ja, lorontzi itxusi baten kuadroa etxea emateko asmoa guan. Bai. Boa, ez nik ez, baina esan un proba, ino. Ja. Baze, igual fesi den, zera, kamara txikin bat ote da hone, o euskalo, oko gauzan bat. Bueno, atornilletu da alde batea utzi, eta hoteletan abisu bat da, telebistaren volumenarekin argi kontu pixat izateko, zati pentsatze deu, etxe eti kanpo gaudela, eta paretak urmigo izkua dela, eta ez, hoteletan epladurra izaten da, eta ondoko gelakuak entzutia badaka zer jartzen ez dut. Gaine, askotan hotelea junde egiten deu lehenengo gauza izaten da, telebista piztutzia. Ta bigarrena, ea Playboy kanala debalde daun ikustia. Bueno, kasu batzutan. Amen. Amen. Bueno, kuestillo bat, oso gustoko dudana, ziko nahiz esplikatzen dela, minibar operation. Minibar operation ez da Amerikan duen azken bombardaketa, baizik eta gu hotelea joten gehan egin minibar bat eoten da, izotz gailu txiki bat, antxe ba, bueno, betiko toblero tableta batekin, patxar botila txiki batzukin, Coca-Cola txiki batzukin, da hola. Ta, itxen deu, ba, bueno, hortxe, ba, tonta mendien hartu, ta, aja, ningo, deu, pipapa, dana ustu, ta, geho, prezio liste ikusten degunian, esatu du, zein deu. Kalo, eta gero zeizaten da urrengo mekanismoa. Ba, urrengo unian ondoko supermerkatura jun, gogoratu ze gauza zeuden eta reposizio bat edo bete edo esaten da, berriz bete. Eta ze pasaten, zer da arazua? Ba, supermerkatun ez diala Coca-Cola lata txikilloik egoten, eta krizan problema izateala, haber notatuko egun da, gero esatea izunien, ustez han konsumido algo, no, que va, nosotros, que va, está lleno el mueble bar, claro. Relleno, esaten da. Pagadi... Bai, oi, eta nahi pasazaigu, bueno, nahi behintzat eta nire inguruko bat zire pasazaigu, ez dakizu egin pasazaizun segula, bai, kontu pixkatu ekin esatezu, jodo, ze prezilloak, ez da, tobleron emat lau euro. Hande, vamos a llevar, ja.
Bueno, hemen da dator nere tarte kutxunen adala bufetaren eromena. Ze pasatzen da bufetarekin debalde danian? Hau da, Euskal Herrian gaudenian, egunero esaten duk, zuzego saltzezuta, ba, nik kafesne batekin nahikoa dakat. Hotel batea juten geha, bufeta debalde dao, eta derrepente, hortxe gula bat sartzen zaigu, azte gehala, goizeko zortzitan, saltxitzak, revueltok, txampiñoiak, ez dakize hortxe txapa gainean noten dian gauza guztik, patatak, kroasanak, boliuak, eta danetatik jaten. Ta edateko txampaña. Ta edateko txampaña. Bale ma dago, txampaña edo kaba. Txampaña edo kaba. Baina gio, eatea, eta karo, hemen esate du, hemen kafesne batekin nahiko du, eta han kriston zea. Ta ba espare poltsa emate du, igual atxalien gozia sartuko zaigu, eta bete haure bai. Karo, eta gio, ze pasatzen da, zumuak ebai, arazo bat dala, kolore gaskotakoa daude, naranja marakoia, zeta jarri, ez teka, hau da nean gote, eta nahi batien pasatzen zaidan, hotel batien, senyora batek esan ez, oie, ponme la azuli, no, que es fairi, ba, da igual, da igual. Hola, esate zu, bueno, favorez, a ver, pentsa dezagun. A ver, erotzen hasi gio. Horretaz gauza bat esan nahi nizun. Brasilien ikusi nitun restaurante batzuk, bufeta dagoen tokian restaurantea etzan hotela, zuk gehiago hartze baldima ezute jate espaldima duzu, bufeta prezio badaka, 10 euro edo egin dezagun, baina zuk gehiago hartze baldima ezu, ordun, kamarera etortze zaizu eta kobratu egiten dizu, platerean utzi duzuna. Oso ondo iruditzen zaizu, Manu. Bai, eskatzen jatzen dut, ba, arrokere ja, bai. Brasilien ezaten dizut. No, oso ondo iruditzen zaizu, baina, gero ondartzara joan berbaduk, mendira joan berbaduk, tira, ba, goizean hartutako gauza horiekin, ze arraio. Gaizki iruditzen zaik, platerean ez zuia, platerean ez zuia. Ja, konforme, baina, bain, pagadi hemen santu-santua, lehen lorontzen kuadroen atzean, tornilloak bazeuden ala ez begiratzen ibridena. Nire kontrasanak ere bazka. Ja, pagadi. Bai, bueno, beste asunto bat da, esan nahi nun hoteletan ze gertatzen dan, hoteletako, hortzetako, zepilo edo eskuilaken. Bi klasetakoa daude, bat erditi partitzean eta plak hola jarri, haua zartu eta beti erditia puzkatzean. Eta esan dezu, bueno, ezin alditu ez pieza batekoekin. Eta pieza batekoak izaten dira oso, zer da euskeraz nola da, txarri ez du balio. Zer, zepiluan aria, bezala. Ileak, ez? Ileak, zepiluan ileak hauan gehatzen diala, eta oso kalitate txarrekoak izaten diala. Eta batzutan esaten zu, joan, ba, ez dakit, komuniko eskobilakin hortza garbitu, ze kristoin. Zer, asko ze praktikoa du da. Eta honea, nion, ere, hotelen perona da. Zue zertate, hotel zaliek, karabana zaliek, edo... Hotel zaliek. Bai, nik uste, hotela eskertzeko. Ez da, nik lujo asko eskatzen, baina, bueno, gutxinez, hoi bat eta komun bat, ez da. Baina, hoteletik hotelera ere aldea, hoten duke. Hume, karo, genitore. Bai. Boizian. Zu, Mikel? Ba, gauza bat bota du faltan. Eta da, zure hoteletan estabiliari izaten? Bai. Tokatu izan zen, bai. Erabateko moduko adia? Ez da, hori bakoitza sinismena gabeita. Ni hotel batia pasu daiten sartu, eta zehon, zera, urutzean ez, sartu eta sartu bezala, fun, bera jatzen zan. Aio, adios! De antikraist. Mikel Pagadi, bere benetan, eskerrik asko!